bilkurari hasiera emango dugu eta lehenengo puntuarekin hasiko gara. Aurreko bilkurei dagozkien akta zirriborrak onartzea hala badagokio. Bi akta guztiago, bat ekainaren 22koa. Horren inguruan, zer izateko? Ekainaren 22korako gogo esan. Ez. Onartuko gaude duakta. Eta bigarrena da uztailaren 11koa. Zer izateko? Ez da, gero Omarren Euskaldegian ordezkaritzan aldaketa daudenez, hori onartu zen, baina beste onarpen badagoenez. Orduan onartuta gelditzen dira biak. Nik hemen ekarpen bat, jaso gendu idazkaritzatikan hirugarren akta da, eraketa plenokoa, ekainaren 7koa, eta hor, lanarekin ados, bere hitzartzean bi akta ez daude, pero horrela duzu, baina ez dela ados daude. Bigarren puntua, alkatetza dekretuen kontua. Kasu ez zerbait izateko, alkatetza dekretuen inguruan. Nik bai. Kasu honetan, lehendabiziko osoko bilkura denez, bigarren dekretutik gora begiratu behar izan ditut. Idazkaritzak argitu ditut ageritun zalantzak. Hala ere, hainbat dekreturi lortutako aipamen eta informazio eskaera egin nahiko genuke. Lehendabizikoa 219 garrena, bertan dekretu hortan Simon Bera Saluzeko udalortako eslipen eta barren martxan jartzea erabaki izan. Nahiko genukena izango zen, orain arteko prozedura zein izan den, eta ze pauso ikusten dian, baita teknikan txostenen berri izatea. 315 garrenean, zezen plazako egurren horniketa agiri da, bertan jakineko genuke ekstra bat, ala aurre ikusita zegoen azan. Oda, bigarri bat izan den, ala lehenagotik, oda, plazaren konponketan barruan aurre ikusitako horniketa bat zen. 321 garrena, Miramarreko luzaiari lotutako espedientea, eta espediente honen eta prozeduran inguruan informatuta egoneko genukela, adierazi dira. 385 garrena, energia komunitatea sortzeko egindan kontratazioari lotuta, pausoak eman informatuta egotea eta parte izatea, da. Eta azkena, 431 garrena, foru kontratazio zentralari dagokionez, posta zerbitzuari dagokionez, ikusi dugu bat egin dugula kontratazio zentralarekin, orain arte hori izan da irizpidea, eta a priori bat egiten dugu. Hala ere, gure kezkari zineko duke, kexa desente mundialako azken urtetan, ziurtagiririk behar betzuten posta argutan kasuan, eta orduan osatze ziren etxetara, batez ere debatikan, udaletikan igortze ziren gutunak, eta batze zuten ohiko baino asko ere gehiago, Donostira gino eraman, hau da, Donostitikan kanpora geunden udalerri pilo baten zerbitzu asko eskartu zabalko. Eta askotan hainbat gutun jakinarazpen, igual denboraz justuago egiten dianak, ustet udala posizio txarrean ustezula, nahiz eta udalako eskumen gutxi zaukan orduan. A priori bati ingo genuke, aldundiak ere, pixak prozedura hori aldatuko da. Hori jakite izango zan, aldatzerik egongo da, eta pixak zeba dintzatan batzen eran kontratazio zentraludea. Eta bera bezunean informazio hori gorriz gero, primera. Guztien informazio guztio berri, deragoen berri emango dizut Zorlaztean, edo... Besterik, alkatetza dekretuen inguruan? Hirugarren puntua,
Bialine enpresa kudeatutako 2023ko trafiko isunei buruzko alkatetzaren dekretuen kontrola. Laugarrena, onartzea dagokio izendatzea udalbatzak hainbat erakundeetan dituen ordezkarien ordezkoak. Egurri genizuen, guztioi, zeintzuk izango diak erakunde horiek zeintzuk diran eta zeintzuk diran horiek titularak, baina badure aldeketxo batzuk, gilenekin ere aldez horretik adostutakoak. Bat, UEMari dagokiona, hasiera batean gure alderditik 3 ordezkari aurreikusi genituen EH Bildutik bat eta orain batik bat. Eta, aldaketa izango da, EH EAJ-PNV-tik 2 ordezkari izango garela, Arrazen Txurruka eta Azirren, EH Bildutik beste 2, Gilen García eta Aritz Larrañaga, eta orain batik Isidro Garesti. Eta gero, Debaitziar Eskola Kirolean, Monika del Prado izango da arduradunak. Gure partetik adieraztea, nahiz eta UEMA jakitun dan eta haien sisteman a priori ere txertatu gehituzten, agian hemen ordezkotan jarri beharko genituzke Itziar Elizar eta Antxo Carlosa. Eta hau galdera da. Lankidetza kontxetari titularrez ari geranean, hau da, patronatuan alazne eta lankidetza kontxeioan Monika del Prado, hola jarri behar da eta gero ulertzen dut kontxeioaren osaketan eta patronatuaren osaketan aparte dirala alderdi bakoitzeko ordezkari bat, baina horrela jarri behar da. Bakitu da. Orduan ez da, baina esun. Bosgarren puntua onartzea hala badagokio 2024 urterako taxien tarifak. Hauek taxi elkartetik zuzenean iztenien tarifaldia, urtero bereien proposamena izatena eta hori konbokara bat onartzea hala ez onartzea. Orduan, taxistek aurkeztu dituzten tasa hauek alde, osatu dugu ez, alde? Baina, hau batez, onartuta gelditzen dira datorren urterako taxien tarifak. Horrengo puntua, seigarrena, onartzea, hala badagokio 2024 urterako ordenantza fiskala. Hor, azalduko duke, gure proposamena nori gora dekoan eta zeirokan planteatuko dena eta zeroan planteatu duguna. Aurten, ordenantza fiskaletan, 3ko igoera proposatzen dugu, eta 3ko igoeraren proposamena egitearen arrazoia da, abuztura bitartean IKP-aren igoera 2,6 zegoela ezarrita, eta aurrikusiz, urte bukaera bitartean Amerikan ere, seguru asko igoera bat egon zitekeela, 3ko igoera proposatu dugu, gastuak eta sarrerak orekatu eta gastu horiek aurre egiteko moduan egon gaitezen. Bidali dizuegun dokumentazioan ikusi duzuen bezala, gauza askotan ez dago inolako igoerarik. Sentiko batzun gora beran gelditzen bademazan 3ko igori erabaki dugu aurreko urteko prezioak mantentzea. Adibidez, polikirolderian, edo tapotxarteletan, eta kontutan, iazko kopuru bera, prezio bera mantentzea proposatzen dugu. Badago hilerriari dagokionean, hilerriko erabilerari dagokionean jetxiera nabarmena esan duke. Aurreikusita edo orain arte kobratzen ziren 404 euro bilatukiaren erabileragatik, gu proposatzen dugula da 300 eurora jaistea eta jetxiera horren arrazoia da ez dagoela bestelako zerbitzurik. Ez dago harrera zerbitzurik, ez bestelako zerbitzurik eta prezio hori ditzake enpresa pribatuek kobratzen dutena eguneko zerbitzu hori eskaintzagateko. Hori aurreikusita iruditzen zitzaigun jetxiera beharra ez dutela, hori batetik eta bestetik proposatzen dugu ere egun erdiko zerbitzua erabiltzeko aukera eskaintzea. Gero erabilera arautegia sartuko dugu egun erdi hori nola aurreikusten da edo zein ordutik zein ordutara izango ditzaken egun erdiko erabilera. Eta gero daukagun arrazotxoa da zaborri daukeguna. Hor dakizue zaborri kudeaketa eta kale garbiketa Bilbabarrenako mankomunitateak kudeatzen duela eta horko igoera proposamena bertatik etortzen edo datorkiguna.
Edo barnako komunitatean, oraindik ere ez dira datorren urteko tasak onartu, bakarrik aurkezpen egin da, baina debari dagokionean zaborren festival 11,26ko igoera aurre ikusten da, edo planteatzen dute, eta kale-garbiketari dagokionean 6ko igoera. 11,26ko igoera horrek suposatzen du udalari 2023an izango gastuekin alderatuta 40.000 euro gehiagoko gastua. Eta kale-garbiketari dagokionean berriz 2023an izango gastuari gastuekin alderatuta 30.000 euroko igoera. Orduan, naiz eta gainerako kasu guztietan 3ko igoera planteatu dugu, orain honetan eta zaborri dagokionean 11ko igoera planteatzen dugu gastu hori aurre egin ahal izateko. Bestela, udalak hartu beharko luke bere gain gastu hori. Orduan hori da planteatzen dugu. Hori izango litzake gutxi gora bera, eta fiskali dagokiena esaten. Gure lantaldeari dagokionean, adieraztea zuetzela, azken unean izaten dula igoeraren berri, eta ez dugu pixat irizpide teknikoak edo zergatik gertatu da hori, ez dakit, eskertuko duke, bintzat, debatu mankomunitatean ordezkatzen dutene, pixat azaltzea, hango teknikariek edo pixat, zertan oinarritzen duten igoera hori, a priori badakigu, lizitazioen lotuta doa bat, eta beste GHK-ekin dagoen loturan. Hortaz, guri kezka sortzen duguna da jakitea ia igoera puntual badan, eta baita ere GHK-tikan keio izate, igoera handiagoa izateko aukera omen dago bat du. Nola, hau da, alternatibak aztertzea, hau da, papago horrenketa hori 2 urtetan egin ahal izateko, beste egin ditudan kontsultetan, beste eskualdeko udalegi batzutan aztertzen ari dira hori egiterik handoan, zer bestela da, herretaren garnistea korpetikan orain, edo bestela 2 urtetan hartu, nahiz eta hori nolak arte bat asumituko duken, igoera ibesteko ez izateko. Orduan hori izan, guneko eguna zen, jakin hori puntuan da ez, eta pixat informazio tekniko bat, ulertu bai ulertzen dugu, komunidadeak holako proposamen bat iten duanean, ez da gu aukeratzen dugun gauza bat hortaz. Ardura jokatu nahi dugu, baina nahiko egin duke informazio hori eduki, gure postura zehaztuan izateko. Komunitatetik iritsi zaiguna da, igoera hor arrazoiak bat dino gehiago dira. Batetik, kostuen garestitzea, izan ziguten pandemia izan da 2 urte horietan, nolako igoera egitetzela planteatu, egoera berezi izan zelako, eta iazko urtean ere igoera egitetzela planteatu. Batetik kostuak direla kostuen igoera da bat, personalaren igoera, eta gero behar batzuei aurre eginaz, adibidez kontenedore berriak eta jarrera dira, eta horrei aurre egin gara izateko igoera horrek izan duela. Gure aldetik eta hemendik larazi zaie 11ko igoera horri beharrean, igoera hori estabilizan horren handia, 7 edo 8 inguruko izan, eta horren urtera pasatzea 11 bitartean dagokiena. Baina gertatzen dena da, agian aterako da, baina datorren hilerarte ez da erabakia hartuko. Atzo izan zen, Barnako komunitateko bilera hori, ez zen inolako erabakirik hartu tasen igoeraren inguruan, eta datorren hileran hartzekotan belitu dira. Guri gertatzen zaiguna da, gaur, ordenantza fiskala onartzen ez bat ditugu, etarriaren batean ezingo ditugula izan eguneratutako presioak. Eta pixkat horri begira nik uste dut, eta da pixkat gure burua babesteagatik, gure proposamena da 11 igotzea. Anton? Euroak hartu zuten, prest daudela, berriz etortzeko azalpenak ematera, zergatik igoerak, mejora gauzela, errekazioak, kamioi berritzeak, baina prest gauzela, herri etortzeko eta denei
Ondo dago, eta gainera ez da guko dakau kezka da, han junta bat baldin badago. Eta junta osatzen dugu udalerriak. Han junta bat dago bezala, gobernu bat dago, mankomunidadeko gobernua. Eta hor, dialogo bat dago, alderdi politikoen artean eta posturen artean. Uste garrantzitsua litzatekeela junta baten ez baldin bada horri bide ematen, bestelako bide batzuk topatzea, ahalik eta bideragarriena izateko gobernantza horiek ondoren herri bakoitzean eta azalpenak ematea. A posteriori, guk ez dugu bide txukumina ikusten komunitatea dira gukionean. Hortaz, adibidea jartzearen, jakin dugu Zora Luzeko udala atzeratu indula bere plenoa, urriaren 10 arte, limitean egongo litzatekelako urte bukaera baino lehen bazan izateko eta urtarrilaren baterako gaurkotuak edukitzeko. Orduan, kezka hori daukago da utxean eta horra eman segurako onartzea gehiagizkoa egitzen zaigu. Orduan ez dakit, bestela adierazi nahi dugu proposamen osoarekin erabateko adostasuna daukaguna, baita zerorrek egindako irakurketarekin, puntualizazio bat ezik, loditan komentatu duguna, bukaerako atalean daude zezen ikuskizunetarako sarrerak eta proposamen bat igorri dizuet, eta jakineko genuke ea txartatzeko asmoa dezuten, ala ez. Guk ez dugu aurre ikuste zezenketarako sarrenetan goerarik, eta gainera, oso planteatzen duzuen goera horretan, oso portzentaia hartua da, eta gure proposamena da, bere horretan mantentzea, aurten izan ditugu presioak. Hortaz gure proposamena ez da ados. Mankomunitatearen gaia horrela bere horretan ehuneko 11 onartzea proposatzen dut osoko bilkurak, gure arduratik abstenituko gara, eta ezin da bozkatu, eta abstenituko gara. Bestelako aukera bat aztertzea beste baldin bada. Nik ez dakit, datorren bilera, zein egunetan dago mankomunitatean, gai honen inguruan hilaren bukaeran. Eske, gertatzen da, urriaren amarrerako utziko bat dugu ere, ordenantza fiskalen inguruko pleno berezi bat egitea. Baina azkena, ez gara iristen zen. Urriaren amarrerako ere, azken egunerako utzita ere, ez gara iristen mankomunitateak hartuko duen azken erabakiaren berri jakitzera garaiz, gure ordenantza fiskalak urtean indarrean janik ezen, garaiz. Orduan, duke planteamendu horrekin egiten dugu ordenantza fiskalen horietan. Orduan, ordenantza fiskalak aurrera ateratzaren alde, aprobatzaren alde. Ordenantza fiskalak aurrera ateratzaren aurka. Ordenantza fiskalaren lehioren inguruan abstentzioa. Zazpi botu alde eta 6 abstentzioarekin, ordenantza fiskalak aprobatzaren dituko. Zazpigarren puntua, onartzea, hala badagokio Goimek Sozial Kooperatiba enpresak aurkeztutako Itziar-Deba enpresa parkeko 18.2 partzelako xehetasun azterketa. Lurraldetasun batzordetik pasaka dago hau, xehetasun azterketa hau eta bertako oniritzia dauka. Orduan, zer duzu esateko? Orduan, onartzen dugu, ezta? Xehetasun azterketa. Bau bat ez onartu bentuko da. 8. puntua, onartzea, hala badagokio, Sorazabal pasealekuko begiratokiaren okupazioaren emakidaren baldintza. Hauek ere lurraldetasun batzordetik pasatu genituen, eta nire oniritzia emantzitzaien. Horren nolakotasunaren inguruko pleguak ziren, eta gero
proiektu bat aurkeztu behar dela, proiektu aurkeztuta dagoeneko eta onartuta ere bai, jakin bat dugu diruan dagoen, eta hori dakigun momentuan, konpotzeko bat dagoela. Orduan, emakidaren onartera guztiok batez, horrengoa da, 9. puntua, onartzea hala badagokio Debako ibaiaren gaineko zubiaren okupazioaren emakidaren baldintzak. Hauek ere lurraldetasun batzordetik pasatuta daude, eta bertako onarpenarekin, zerbait esateko? Ondoan onartuaren ez. 10. puntua, onartzea hala badagokio ikasgelaren erabileraren araudia. Hau, da orain arte merkatuko plaza, orain dela gutxi arte, merkatuko plaza lokala zana, eta orain ikasketa gela zela atu dut moldatu da. Orduan, bertako erabilera arauak pasatu dizkitzu dugu guztiei, eta hauek onartu izango ditzakete. Baina, oso zerbait esateko? Zure partetik ondo ikusten dugula hor gure zalantzak ikusi ditu, baina ikusita ere bidea inala ikusiko zabazera bilera zeukan, eta posteria aurreko agintaldia ere ateratako proiektu hori horrea jotzen dugu. Orduan, onartuta ditzen dira, erabilera. Eta azken puntua, eskari eta galderak. Inork badu eskari edo galderarik? Bai, ondo bai. Lehendabiziko galdera baino lehenago hainbat galdera dira gainatzen ditugu. Hartu ditugu erabaki garrantzitsuenak, azken hilabetean, udala martxan jarri denetik udalaren antolaketari dagozkionak izan dira. Eta bertan antolaketa eredu berri bat martxan jartzea erabaki da, sekulako aldaketa bakarrena. Pasadena agintaldi amaieran ere aurre ikuste zana. Hala ere, guk pena edo sentitzen dugu erabaki horiek hartzerakoan gurekin kontrastatu ez izan hau da. Pasadena agintaldi amaieran gu eginean hitz egiten, daran artean hitz egin beharko ginuna, jakiteko nola antolatu eta bar, eta zoritxarrez orain honetan ere ulertzen dugu edo empatiarik eta batinez gobernu erakunde baten sartu berritan erabaki asko hartu behar dira kolpetikan eta gerta daitezkela, baino bai sentitzen dugula erabakien berri eman zaigula gehien bat, baina zaigula galdetu iritzia edo nola egingo genuken eta iritze zaigu zer desana badaukagula. Hortaz, eskatuko genuke bestelakoan horretan ere parte izan izatea aldarinean, eta argitu nahiko genituzke udal antolaketari lotutako irizpideak zintzuk dian argitzea. Izan ere, hainbat batzordetan udal gobernuaren barruan bi ahots egon dira, eta hori argitu nahiko genuke. Hau da, zenbat batzorde izango dian zehazki, 5 edo 6, itxiak ala irekiak izango dian, gonbidatuak zein irizpideren arabera izango dira gonbidatu. Partaidetza eta kodesiziorako espaziorik egongo hotelan, eta hor, zehazki, zein espazio izango da EH Bildurentzat, zein eragilerentzat eta zein herritarrentzat. Azpibatzorden maiztasuna ere galdetu dugu, baina erantzuna pixate txostenean edo proposamenean zer berdina izan da, beharraren arabera. Behar hori
zeinek zehazten duen erlatiboa da, ze behar ikusten duen bakoitzak, eta lehen esandakoan analitika behar bat bai ikusten duen antolaketa horren parte izateko, ikusita nola egin duen lan, eta nola eskatuz diguten alderdi ezberdinek aurreko agintaldian lan egiteko. Eta hori kontuan ekita, lan filosofia berri bat izan dutaz. Jakineko genuke ea konpromisorik hartu leken, azpi batzordei, nola baiteko maiztasun emateko, gu ere gaien inguruan eztabaidatzeko, aukera eukitzeko eta ez bakarrekan berri eman eta alde edo aurka boskatzen dugun, iruditzen zaigunako eztabaida eta herriko dinamika politikoa pobretu egiten dugu. Eta azkenik, antolaketari lotuta, auzo udaleko ordezkariek zein paper eukiko dutela da batzordetan, deialdietan, ez, jakitea horrek nola funtzionatuko du. Hortaz ez dekurako ezer jakin. Hori dudan antolaketari dagokio dugu. Horri lotuta, gobernu organoa danez, aparte aipatzen dut, argitu behiko genuke, tokiko gobernu batzordearen funtzionamendua nola izango da, publikoa izango da, pribatua, aktak edo deialdiak ezagutzeko aukera eukiko dugun, gonbidatu gisa parte hartzeko eskubide dekote dugun, eta bar eta bar. Erantzun hasiko naiz. Beste dik oso oso. Agur bezala. Darak esan zizu. Urrengoa izango litzateke eraikin publikoa berritzeko neskutxen deialdi bat dago, inbertsioaren parte handiena lortu lehiken, eta ikusita gure udalerrian, bai udaletxeko eraikinak batez ere bulegoek daukaten beharra dagoen espazio pilarekin, eta gaizki edo zaharkituta geratu dela, eta gaur egungo beharrei erantzuten ez diena, eta hortaz ikusten dugu interesgarri izan diteketa, baita gizarte etxearen kasuan, hortaz jakin nahiko genduke ea proposamenik dagoen, ea lanketarik egin nahiko zenuketen gai honen inguruan. Eta azkena, kontratazioari lotutako 3 punturen inguruan informazioa nahiko genuke. Batetik jakin gendun arkitektua aholkularia lehen kontratazioa bertan bera utzi zala, eta nire honek zurekin, eta eukitako elkarrizketan jakinera zitzaiten arkitekto aholkulari berri bat etorreko zala. Baina jakin nahiko genuke, ze baldintzatan, ze kostu izango du galantzako, ze zerbitzu emango ditun, eta bizkatzen irakurketa egiten da horren inguruan. Berdina jakin nahiko genuke, ea ze asmo dagoen zerbitzu juridikoi dagokionean. Ea ze asmo dagoen orain arteko zerbitzu juridikoekin, eta aldaketari baldin badago edo egon baldin bada, horren berri izatea, eta baita ere ze kostu horre ikusten da. Eta azkenik, jaietan komunikazioan ikusi behar du, ez dugu jakin ofizialki zerbitzu gehigarri bat, ikusi dugu beste generalanean, ez dakigu mundu bira kontratatua izan zan, ala ez, jaietan sare sozialetan egintzearen bat, reportaje fotografiko eta bat, eta jakineko duke ez ditugunez fakturak eta dekretutan ere ikusi ez detenez, galetzen dut jakiterratikan hori nondikan bideratu da, eta ze partida eta bat. Udal antolaketari dagokionean. Udal antolaketari dagokionean, jarraitu duguna da, euderek egindako proposamena, euderek batzorde guztiek irutara ekartzeko proposamena egiten du. Batetik antolakuntza batzordea, bestetik herritartasun batzordea eta hirugarren lurraldetasun batzordea. Guk orainarekin alkatetza lortzea dela egin genuen paktu horregatik. 3 batzorde nagusietatik 2 atera ditugu. Bata turismoa eta bestea gizarte zerbitzuak eta gardentasuna. Orduan beraz 5 batzorde desberdin ditugu. Baina hartatu ditudan hiru horiek, turismoa, garapen ekonomikoa kenduta,
eta merkatzaritza eta komertzioa ere kenduta, ze horiek garapen ekonomikoaren barruan sartuta daude, eta bestea gizarte zerbitzuak eta berdintasuna. Hori batetik. 5 batzorde horiek itxiak izango dira. Eta batzorde horietan parte hartzeko aukera daukagu. EAJ-PNUetik 2 zinegotzik, horretarako batzordetako bakoitzerako izendatutako 2 zinegotzik, EH Bildutik bakoitzerako izendatutako beste 2 zinegotzik, eta orain debatik dagoen zinegotzik bakarrak. Horra hartzen diren erabakiak eta bozketegien inguruan, alderdi bakoitzak plenoan daukan errepresentazioaren araberako errepresentatibitatea mantenduko du baita batzordeetan ere, naiz eta ez tiempokazen bat ordezkari hartzen da. Ordezkari bakarra hartuta ere alderdi bakoitzetik, horrek izango du bere alderdiari dagozkion botu guztien indarra, esango duke. Galdetu duzu, azpibatzordeen nola funtzionatuko duten. Azpibatzordea bakarrik ikusten dugu kasu konkretu eta jakin batzuetarako, ez ditugu ikusten horiek normalen erabiltzeko tresna bezala. Ikusten dugu batzorde nagusi horietan landuko diala iagai guztiak, eta egia da batzordetako bakoitzak leheno denuzkan batzorde asko hartzen ditula bere baita, baina, nik uste dut horrela mantenduko ditugula. Eta azpibatzordeek edukiko duten lanketa izango da gai jakinen inguruan, adibidez orain, batorkigu aurrekontuen kontua. Batzorde berezi bat egongo da, azpibatzorde berezia ogasunekoa, gai hori lantzeko, proposamenak egiteko, eta batzordera ekarri horretik, pixka bat gaia guztion artean landuan izateko. Bakoitzak ekarritzaken ekarpenekin. Horrela funtzionatuko dugu, gainerako gaietan ere, baldin eta lanketa berezi baldin badu gai horrek. Horretan, zinegotziak eta alderdiak operatzeko personek ere parte hartzeko eskubidea izango dute. Atxegidunen, galdetu dezu atxegiduk zer espazio daukan honetan guztietan. Partaidetza kondesiziorako espaziorik egongo ortenan, zentzu transversalean. Eta hor, oposizioak, atxegiduko taldeak, eragileak eta herritarrek lekurik izango duten, eta aldin bada, nolako izango da. Nik uste dut herritarrek izan dezaketen partaidetza izango dara azpibatzordeek lan egin dezaketen kasu horietan. Ez beti, ez zuten herritar guztiek, komisio guztietan parte hartzen. Oso prestan gaukesuna eratzen zuen, egintza momentu batzuk doraria ez batzuetan ez, berez, ez dut uste aldera eragotatik aldakatan nabarmenik egongo danik. Erabaki batzuk hartzeko orduan, herritarrei ere horren berri eskatuko zaio. Ikusiko dugu zeintzuk dian eta horrela begira plantatuko dugu zeintzuk dian. Eta zuen partaidetzari dagokionean, badakizu zukondo, atera zabalik dagoela eta zurekin astero ere bidera bat hitzartuta daukadala. Gure asmoa eta horrela esan duzuen hasieratik ere informazioa ematearena da. Egia da, lehenengo urratsak dira lagun guretzat, eta agian kutsu batzuk izan ditugula, hori nik onartzen dut. Baina gure asmoa da informazio guztia zuen eskura jartzea, eta horiek eta azkarren. Editu ginen baita ere, adibidez, alkatetza dekretuak astero bidaliko zaizkitzuela, eta horrela egingo dugu, eta beste gaien inguruko informazioa ere izan gara zuen eskura jarratzen dugu. Asteroko bidera horietan, zuk ikusiko bazenu zerbait gehiagoren beharra dagoela, badakizu izatearekin, eta gure esku baldin dago behintzat zuen eskura jarratzen dugu. Eta, uste dut batzorde horietan ere lanketarako bidea ere bat dagoela, eta proposamenak ekartzekoa, eta aztertzekoa, eta ikustekoa. Oso udalari dagokionean, Arantxarekin ni egon naiz, pare bat alditan, berekin ere hitzartuta daukat astean behin uste dara bidea edo amaztonetik behin, eskatu zegoen eta ala egingo dugu batzorde guztietarako deiak guztiak, deialdi guztiak berari ere bideratzea, eta horrela egingo dugu. Eta berak esan zidan, berak neko dukela parte hartu baldin eta horrek zuzenean oso udalari eragingo balio edo kulturen batean ikusiko baldin du zuzenean oso udalari eragiten diola. Eta nik uste dut hitza eman bako geniokela batzordera etortzeko aukera eskeniz. Eta ala esan nion eta horrela egingo dugu. Berekin biderak izango dira, jarraipen egingo dugu, bi honarteko elkarrana garrantzitsua dela uste dugu eta horretan ere saiatuko gara.
eta horrela ezarri dugu lan egitearen. Zarritu bat. Gobernu organoari dagokionean, tokiko gobernu batzordearen nolakotasunaz galdetu duzu, gobernu batzordeak berez eta legeak ala markatzen duelako 15 egunetik behin izan beharko luke bilera, eta egia da honetan bakarren eduki dugula. Aktak eta dilaldiak jasoko dituzuen galdetu duzu, eta orain honetan ez duzue jaso, lehenik horren arnei balio duzue bidaliko dizuegu, baina itxi izango da, eta bertan hartuko denun 5 kideak eno izango dela, 4 JPN-koak eta bat eoreik dagoak. Eraikin publiko berritzean eskuntxak erabilita. Bai, badakigu diru hori badagoela hor, eta diru laguntza hori hor dagoela. Egia da, ez daukagula astirik proiektu bat garatzeko eraikin hauen berrikuntza delaka, baina badago proiektu bat, orain dela urte desentetxo egindako adibidez, udaletxearen irgaitzearen ingurukoa. Eta hori erabiliko dugu eskuntxetan aurkeztu eta zerbait lortu dezakegun ikusteko. Ikusiko dugu zerbait egin daiteke edo ez, baina asmoa dago. Udal teknikarien bitartez aztertzen ari da proiektu hori. Bai. Horrekai bada, Mexiko figura dira, turismo pilotuta. Ez batzu dira turismoa dira, beste batzu dira etxeak konpontzeko, desberdinak dira. Garbine dauzka udaletxeko proiektu hori adibidez Garbinen eskuetarako eta eta gero zerbitzu juridikoak eta arkitektuaren kontratazioaren inguruan, egia da bai saioaren kontratua bertan erabiltzen genuela, berak abatasuna hartu beharkoan, uda garaia zen, galdetu ziren zehazmo genukan berari zegokionean, eta esan nion, bere zerbitzuak bertan berotzeko ginituela, eta beste zerbait bentsatuko genuela, ondo ikintzaio. Eta orduan eneko plaza izango da, hemendik horrela arkitektu aholkularia, eneko plaza horrela. Astean bine etorriko da, aste azkenetan, hasiera baten behintzat, hemendik eta unfiguperara bitartean, kontratu txiki baten bitartez egingo dugu bere kontratazioa. Eta urtarriletik aurrera, ikusko dugu, nola bideratu behar dugu, nola kontratua, eta bere ere zerbitzua ematen jarretzeko prez dagoen, eta bere oporre gauden, berak eskaintzen dugu zerbitzuarekin. Eta zerbitzu juridikoari dagokionean, orain gure aldabatuak da daukagun zerbitzu juridikoa, horiekin ere hitz egin da dago, eta orain dauzkaten kasu bukaera bereik emango diete, jarraituko dute daude, zegarri dauden kasuak itxi artean nola jarraituko dute, baina Angel Oiarzun izango da juridikoki sostengoa edo abesan duguna. Minutak aurkeztuko dizkigu egiten duan lanaren arabera, eta gu bere denakoko dugu beharrak eskatzen dugu. Arkitektuaren kasuan, astean behin, kontratu txiki izango da, ulertzen dut kontratu txikiaren langa artean da, 15.000 euro izango dela, ala berez utxiago. Orain urtean arte utxiago bai guzti. Gare urtarritik horren ikusko dugu, nola izango da, eta nola egin behar dugun kontratazioaren kontua. Zertzen dira da, errakinak jarri. Eta jaietako komunikazioa dagokionean, momentu honetan mira enpresa daukagu oraindik komunikazio kontuetarako kontratatuta. Ez dakit ikusi dituzuen erreportariek zer diran, enpresa bat eskaintza egin zuan jaietako enpresa batek, egin zuan eskaintza bat, jaietako erreportaria berezi bat egiteko edo, eta urteetan ere horrela egite omen da, eta Ander Sali dago ditu honetan, mundigatik teknikari bezala daukana, eta berak ere estantzuan, berak egintzezakela lan hori, presio merkeago batean, enpresa horrek eskaini baino presio merkeago batean, eta erabakizan berari lan hori ematea, eta berak egin ditu argazki horiek, gero balioagarri izan zen, eta urteko programetan erabiltzeko, eta horrelako kontuetan. Hortaz kontratazio bigarren bat izan. Ez dakit, kontratazio bigarren bat ez da izan da zerbitzu baten ordainketa bat. Jaietako
ekitaldi desberdinetako argazkiagatik prezio itxi batek ordainketa bat, ez da kontratazio bat izan. Faktura baten ordainketa. Ez dakit beste galderarik badukazu? Ez, Besterik ez badago,